plazaz plaza eta umean ondago. Diputazioarekin ez diot gehiago, zergatik egiten da hori hain arraro. Gauzak apurtzen egon garata luzaro, larai, larai, bagara luzaro. Txikiegia ez alda bakarrik usteko, horrela gizonduko da askoz hobeto, probetxuzko gizona ona izateko, garaia orain dauka beldurra galtzeko, larai, larai, beldurra galtzeko. existitzen ote da ama perfektua. Nire bizitzan ez da inoiz agertua, baina ni naiz ama bat zahar edertua, letrek dioten legez zorionekua, larai, larai, zorionekua. Zuk zer egiten duzu erruaren kontra? Nire buruarekin goizero borroka, eta ez da makala daukadan erronka, baina beti ezin da egon hormak joka, larai, larai, egon hormak joka.